Proiektuak belaunaldi guziak elkartzen ditu. Elduden udan, Luhusoko herritarrek kabalkada eskainiko dute. Joan den irailaz geroztik, dantzariak astero biltzen dira, fandango, gabota, edota hemen bezala makil dantzak errepikatzeko. Gaur da errepika orokor bat denekin piskat landu ditugun dantza guziak berriz ikusteko, errepikatzeko eta ere elgarrekin elkartzeko. Bitartean, dendariak ere kontzentratu behar dira, galtza, ahopa eta bonetak josteko. Bada anitz lan, behar dira biantziak berriz egin, saharrak araberritu, koloriak pastamai dira, behar dira berriz alegeratu bitat. Luhusoko herritarrek 2002an eskaini zuten azken kabalkada. Tradizioa berpizten dute 20 urte berantago. Proiektu biziki edera da, egerteko bagira gazte batzu, zaharrak, artekoak, aste guziz egar ikusten dugu elgar, somaitzu ez ginitin zautzen, eta manera da bat errian giro bat sartziat. Fandangoa batzuk ezakiten bat ere, eta zerrotik hasi dute. Beraz hori ere polit da, nahastea, dantzari berri eta usaia gehiago dutenak. Orotara 200 bat herritar inplikatzen dira kabalkadaren zat.